Bueno, hasiko naiz, nire ustez, nire ustez, garrantzitsua den, oinarrizko bereizketa batekin, igual denuke egin beharko, baina beti gustatzen zaitu honekin hastea, nortasunari buruz hitz egiten dudanean. Eta da, kultura eta nortasuna bereizten. Eri guztu, oso gauza ezberdina direla. Eta batzuetan nahastu egiten dira. Batzuetan ez dira behar bezala bereizten. Orduan, bi hitzetan esan da, kultura, niretzat kultura egin eta alde batek mundua ikusteko eta haren aurrean jokatzeko duen mundua. Laburrezat. Nola ikusten dugun, nola definitzen dugun, nola interpretatzen dugun, guri dura dagoen guztia eta mundua esaten duanean, esaten dut mundu fizikoa, naturala, eta esaten dut mundu soziala be bai, eta baita espirituala, nola baita esateko, gure barneko mundu hori ere bai, nola ikusten dugun, hori da, nola interpretatzen dugun, eta baita nola jokatzen dugun horren horrean, nola egin behar dugun, dana, nola erein behar ditugun hasiak gero hortik guzta ateratzeko, nola jokatu behar dugun besteen aurrean, edo nola erabili behar dugun teknologia. Funtzioan kultura niretzat hori da, nola interpretatu eta nola jokatu munduaren aurrean. Eta nortasuna aldiz, talde nortasuna sari naiz, jende multzo batek bere burua talde gisa ikustea da. Hau da, jende talde bat elkartzen da, edo elkartuta dago, fizikoki edo ez, edo ikusiko dugunez, eta bere burua talde gisa definitzen du. Gu gara. Beraz da, autopercepzio bat. Kulturaren baitan egon daiteke, hau da, mundua interpretatzeko, modu horren baitan dago, nola interpretatzen dugun jendea, jende multzoak, nola deitzen diegun, eta abar. Orduan, zentzu horretan, nortasuna da kulturaren zati bat. Baina gauza ezberdina dira. Areago, nortasuna da kulturaren zati bat, baina nortasunak eragin ahondia izan dezake kulturan, gero, nazara ipatuko dudan moduan. Baina printzipioz gauza ezberdinak dira. Zergatik, gertatzen da nahasketa batzuetan kultura eta nortasunaren artean, sarritan nortasunak eraikitzen direlako kulturen inguruan. Baina, ikusiko dugunez, ez beti. Ikusiko dugunez, kulturak ez dira. Nortasuna eraikitzeko faktore bakar. Eta Euskal Herriko pare bat adibide ekin nire egituzke. Kasu bat, no, kultura bera eta nortasun ezberdinak daude. Karlistak eta liberalak. Karlista guztiek ez eukaten kultura bera eta liberal guztiek ere ez eukaten kultura bera. Hau ere, esan beharra dago. Baina sarri askota, Euskal Herrian aurkitu zitezken, kultura bereko karlistak zein liberalak. Baina nortasun hura, karlista izan edo liberal izan, beste zerbaiten gainean eraikitzen zen. Ez soili edo ez nagusiki kulturaren guruak. Eta nortasun handiak ziren, gerra bat egiterainoko handiak. Beraz, kasu honetan, adibide urbil bat bilatu dut, kultura berean aurkitu ditugu nortasun ezberdinak. Alderantzizko kasu ere aurkitzen dugu. Kultura ezberdinak eta nortasun berbera. Txiki eta otain. Saiatuko naiz azaltzen inoen arrazkiak entzera etorri baino lehen. Txiki eta otaegi, berez kultura ezberdineko pertsona dira. Bat adator, nuar betik, euskal kultur tradizional ruraletik, eta beste adator, Estremaduratik. Beste hizkuntza bat, beste ohitura bat du, beste jatorri bat, beste kultura bat. Baina momentu batean biek egiten dute bat nortasunaren definizioan. Biak sentitzen dira herri bereko parte. Txiki, Estremaduratik etorrita, txiki hil zen eta idatzita utzi zuen aberria alain. Aberriaren alde hil zen zen. Hau da, ez pentsaziteken. Nortasuna zen klase nortasuna. Bazuen klase nortasunetik, osagiri, jakine. Baina baita nazio nortasuna ere, aberria alain idatzi zuen. Eta, egota egiren, angelo eta egiren kasuan ere, antzera. Ordan, hemen zer daukagu, hemen daukagu, kultura ezberdinetatik datozen pertsona bi, nortasun bat konpartitzen dutenak, nazio nortasun bat konpartitzen dutenak. Ordan, hemen ikus daiteke oso ondo nola, kultura eta nortasuna ez diren beti gauza bera. Batzuetan nortasuna kulturaren inguruan ere egitzen da, beste batzuetan, ez. Beste zerbaiten inguruan ere egitzen.
Bueno, beraz, esan dut, kultura, nortasuna, autopercepzioa da, baina kulturan eragin dezake, eragin handia izan dezake. Eta hau ulertzeko gustatzen zait, eta Mendia, Pakulo eta Mendia, edo Orzi, nahi duzuen moduan, egiten duen bereizketa bat, bere lan batean egiten duen bereizketa bat, adibide bezala hartzen du, baina egiten zait esanguratsua dela. Enperatari izan ditu pertsonalitate etnikoa edo behar bada izaera etnikoa esan genezake eta nortasun etnikoa. Ari gara nortasun etnikoa iguruz. Beste kasu batzuetan ere aplikatu liteke. Horrein mugatuko naiz etniara. Pertsonalitate etnikoa eta nortasun etnikoa. Zer dira bat eta zer dira bestea. Pertsonalitate etnikoa litzateke talde etniko bat konpartitzen edo osagai batzuk, osagai objektibo batzuk konpartitzen dituelako sentitzen duen atxikimendu sentimendua. Hau da, demagun, talde batek ikusten du modu batean hitz egiten duela, beste talde batzuek beste modu batean hitz egiten dute, beste hizkuntza badute. Ohitura batzu dauzkagu, beste ohitura batzu dauzkate. Leku batean bizi gara, beste batzuk beste leku batean bizi gara. Eta abar, orduan gu talde bat gara, orduan talde bezala definitzen du bere burua. Baina printzipioz, personalitate etnikoa esaten du hortzi. Denbora luzean zehar eraikitzen da, baina printzipioz ez du planteatzen proiekturik. Hau da, gu geu gara, geure burua ezagutzen dugu, ezberdina gara, gu ez gara haiek, definizio hori, oinarrizko definizio hori badago, baina ez dago proiekturik. Hau da, gu gara eta gara, punto, eta gohartzen gara bagarela. Aldiz, momentu batean, talde horrek bere burua mehatxupean ikusten badu, hau da, gu garena ukatzen dute, edo gu garena galdua dugu, orduan taldeak esan dezake ez, guazen gu garena zaintzera, guazen gu garena babestera, guazen gure nortasuna babestera. Eta da pasatzen gara, personalitate untxetik nortasunera, hau da, gure izaera nahi dugu babestu, garatu, zaindu, eduki, mehatxu baten aurrean. Eta arduan hor mohimendu badago, personalitate edo izaera utxetik nortasunera. Eta horra zen da prozesu bat nortasun hori eraikitzeko edo birsortzeko. Horduan prozesu horri deitzen dioletan diak gestalt identitarioaren eraikuntza. Ez eta gestalt identitarioa, azken batean da gure nortasuna definitzen duten osagai guztien bilduma egitea. Hau da, momentu horretan, pasatzen garenean, izaera utxetik, personalitate utxetik, nortasunera, orduan hasten gara definitzen zer den euskal eta zer den euskal. Ordura arte ez geneukan, ez hori, gu ginen eta ginen, pitxo, ez geneukan problemari. Horain problema badaukago, ze horain gure izaera hori mehatxupean dago. Zerak idago mehatxupean, talde etnikoen kasuan, sarritan, estatuaren erasoagatik. Estatu nazioa ere egitzen da, estatu nazioa gaitu etnia guztia ebartin du, eta horrean etnia batzuk sentitzen dute, mehatxu hori. Eta horrean, azten dira, euren nortasuna modu konsientean lantzen. Eta lanketa horretan, oso importantea da, definitzea zer garen eta zer ez garen. Zer den gurea eta zer ez den gurea. Eta horra zen da, mugimendua. Hau, adibidez oso, oso argi ikusten da, Euskal Diasporaren historia, zehazki Latinamerikako diasporaren historia estatzen badozu, ikusten duzu ez dira, diasporara jotzen dut adibide bila. Oso argi ikusten da, esaten dago, Argentina. Argentinara zen dira Euskaldunako la modu masiboan joaten, emerezigarren mendearen, hasiera, bueno, kasi erdian. 1840-1840 horretan azten dira Euskalduna modu basiboan jaten, eta urrango markadetan asko doaz. Asko doaz Euskal Herriko toki guztietatik, euren burua Euskalduntzat dute, hala, euren badakite Euskalduna direla, beste gauza bada, nortasun hori konpartitzen duten edo ez, asko bai, beste nortasun batzuekin, Euskaldun eta Espainor, Euskaldun eta Frantses, eta bar, baina Euskaldun dute euren burua, euren artean ezagutzen dute, beraz, harremanak dituzte, elkartu egiten dira, sareak sortzen dituzte, hotelen inguruan, euskal hotelen inguruan biltzen dira, elkarri laguntzen diote, eta bat, hau da, talde bezala funtzionatzen dute. Baina, ez dira, euskal etxeak eta sortzen hasten,
foruak galdu arte. Hau da, foruak galtzen dira, 1876an, foruak galtzen dira, Euskal Herria nolako sentipen bateratzen da gurea galdu dugu. Gurea, gure tradizioa, gure kultura galkidean dago, ez dira foruak soilik, foruak, industria eta abar, trena. Eta? Orduan, alako sentimendu baten ostean, hau da, galeraren eta mehatxoaren sentimenduaren ostean, orduan lasten da Euskal Diasporan modu esplizituan lantzen euskal nortasuna. Orduan txez sortzen dira, okar espanago lehen Euskal Etxea 1918an, hau da foruak aldutan dik bi urtera, orduan txez sortzen dira Euskal Etxeak. Ja ez soilik Euskaldunen artean laguntza sareak eta eratzeko, hori lehenago ere bazegoen, baizik modu propioan euskal nortasuna lantzeko. Horra zen dira esaterako, euskara irakasten Euskal Etxeak da. Horra zen dira. Otaño eta kompainia, orduan ibilizien hortik aurrera ibilizien euskara irakasten modu espresoan. Hau da, nortasuna babestea ja bilakatzen da helburu. Ordura arte ez, ordura arte hor zegoen. Baina orain ja, mehatxua zelan etorri den, orduan azten gara hori modu propioan lantzen. Orduan, hor pasatu gara, nazionalitate etnikotik nortasun etnikora. Segurazki nazionalismoaren sorrera ere, gauzan gara, euskal nazionalismoaren sorrera. Hau da, galera sentimendu horretatik azten da nortasuna modu esplizitoa lantzen. Eta horrazen da, erabakitzen zer den eta zarrez den. Zer da euskalduna, nor da euskalduna, orduan arte zen galdetzen, orduan bai. Nor da euskalduna, jose. Zagizen bat abizen dituena, eta zagizelako ezaguarria dituena. Ez erdien euskal kultura goza gaiak, pues, edarietan ezaterako, etxako linea, eta zagarroa. Tardoa ez, ardoa ez da euskal edaria. Munduko ardo oberen etakoak dauzkagu guk, Euskal Herria, baina riza euskal edaria. Txako linea da, justo, kaskarrena, ez da horrein oso poskaiten. Eta hori zergatik, pues, argi dago, txako lineak berezko iten gaitu, ardoak ez. Orduan, azten da gestalti identitario hori osatzen, ez da azten gara, nolabait, ikurrak ipintzen, markak ipintzen, hau gara gu edo ez gara gu. Hau da gurea edo ez da gurea. Eta beraz, hor azten da gestalti hori edo zerra hori eratzen. Antzeko esplikazio bat, ematen digu Manuel Castells, aipatzen dituenean, talde nortasun mota ezberdinak. Eta aipatzen ditu zehazki hiru mota ezberdin, erresistentziazko nortasuna, egitasmozko nortasuna eta nortasun legitimatzailea. Niri orain biak, lehenengo biak interesatzen zaizkita da, momentu batean talde batek bere burua babestu beharra ikusten du eta hor garatzen du erresistentzia nortasuna, eta beste momentu batean eman dezakri urrats bat eta ja proiektu bilakatu. Eta esan, nahi dugu nortasunez bakarrik mantendu bezik garatu proiektu bat ere ikitzen dugu. Eta orduan ja, subjektu sozial bezala eratzen gara eta hasten gara mobilizatzen. Hasten gara zerbait egiten, estatu baten alde, hizkuntza baten alde, edo klase sozial baten alde. Ez dakit. Baina hasten gara momentu horretan ja proiektu bat lantzen. Bueno, zein dira nortasunaren osagaiak? Jo dut psikiatriara. Eriksonen gara. Erikson lanean ibilia da nortasun personalaren eraikuntzan, oso lan polita dauka gazte nortasunaren eraikuntzari buruz, eta funtzean Eriksonek esaten du nortasun personala izateko hiru baldintza bete behar direla, eta hiru baldintza biek dira. Nitasuna, denbora eta espazioko jarraikortasuna eta besteen onarpena. Hau da, nitasuna, ni neu naiz, ni ez naiz zuek, ni neu naiz. Hori obiedade bada, baina humila jo berri baten kasuan ez da hain dobioa. Beak ez pentsatzen, ez? Baina hori zer da, hori ume bada edo da amaren funtzio bat horrein aldatu egin dena edo gero azten da, bere izten, bere burua eta bere amarena eta munduaren. Bai? Baina lehenengo baldintza dira ni neu naiz. Bigarren baldintza ni atzokoa naiz eta biharkoa naiz. Denboran jarraikortasun bat dut eta espazioan ere jarraikortasun bat dut. Hau nire besoa da, ez da zure besoa, hau nirea da. Nire gorputza hau da, funtsezkoa da gorputza. Eta hemen adibidez, izpiluak jokatzen du oso paper garrantzitsua.
Eta hirugarren baldintza da, bueno, bigarren horretan adibide bat, ez denborakoa, ni atzokoa naiz, biharkoa naiz, oso adibide politiak intzen du kafka metamorfosia, hau da, gomatean altzatzen zara eta kontzu ez zara zu. Mamarro labilakatu zara. Hor, nortasunarekin arazoa hondi badukaz. Eta hirugarren baldintza da besteen onarpena, funtsezkoa baita. Besteek onartzen haute ni bezala. Beste onartzen duten ere nortasuna. Hau gaztentzat arazo ikaragarria da. Ez, gazteak ea sentitzen dira nor, ni ia ez naiz zure umea ni nagusi naiz, baina nire gurasoak oraindik ez dira tutatu. Eta ba, nor sortzen da, gatazka bat ez bakarrik gurasoekiko gatazka, baizik norberaren nortasuna ere egitzeko gatazka ere bai. Eta hor batzen da gaztea markak ipintzen. Ez ez, nire naiz, eta ba, ezetza, ezagit, jokaera eta arropa, eta horrazen da markak ipintzen, beste onartzen. Bueno, hau trasladatu aldugu nik uste dute talde nortasunen kasura. Hiru bat dintzago, eta nik uste dut hirurak direla beharrezkoak. Euskal Herrian esaterako, arazko hundi badaukagu nortasunarekin. Talde nortasuna Euskal Herria, Euskal Nortasuna jokoan dago. Eta nik uste dut jokoan dagoela hiru baldintzetan. Lehen, anitasuna, gu gehu gara, bai, baina nor gara gu, nor gara euskaldunak. Zu, bazara, zara, Nafarrak badira edo ez dira, eta ezagin nuboak badira edo ez dira, eta etorkinak, eta horrengo etorkinak, eta lehengo etorkinak, eta hor badago zalantza bat. Ez dago definizio aman komunik. Euskal Herria zer den, beraz, nitasuna bera dago zalantzan. Denbora eta espazioko jarraikortasuna hori ere zalantzan dago. Denborarena iraganari dagokiona bederen, beharra da onartuena, jende gehientsuak onartzen du Euskal Herria izan dela milaka urtetan zehar. Jende gehientsuenak diot, zeren oraindik ere batzuek, Mariano Rajoy, esaten dute Euskal Herria sortu zuela estatutuarekin. Eta geratzen da, hola, lasa. Hau da, hori ere jartzen da batzuetan zalantzan. Baina demorari dagokionez bereziki zalantzan jartzen dena da etorkizuna. Hau da, igual izan ginen, baina izan behar dugu, bihar ere Euskal Herri izan behar dugu, herri bezala garatu behar dugu, hori zalantzan jartzen da. Eta espazioari dagokionez zer esan. Berriz ere, lurraldeak zer da Euskal Herria. Hiru probintzia dira, lau probintzia dira, zazpi probintzia dira, sei probintzia dira, zer da Euskal Herria. Hori ere zalantzan dago. Beraz horrela badaukagu bigarren arazo bat. Eta hirugarren arazo bat, besteen onartzena. Onartzen gaituzte euskaldun bezala, ez gaituzte onartzen herri bezala, eta ba. Beraz, gure nortasunak, esango nuke, zulloak dituela, leku guzietatik. Talde nortasunak. Baldin eta begiratzen badiogu, Ericssonen eskemari. Honekin batera ikusten duguna da, euskal nortasuna, batzuetan modu orokorrean hitz egiten da horretaz, baina oso gauza anitza dela. Eta horretarako ondatu soil batzuk ekarri ditut. 2006an, gauzuz argitaratu zen inkesta batetik atera ditut, Eusko Ikaskuntzak argitaratu dut, erreferentzitzen dut Eusko Ikaskuntzak eta beste bezala. Eta orduan, galdera askoren artean jendeari galdetzen zaio, bueno, zure uste zein dira baldintza nagusiak, bi baldintza nagusiak aipatu, norbait euskal herritartzat edo pasko baska bezala definitzeko. Eta orduan, erantzunako oso ezberdinak dira lurralde ezberdinetan. Autonomia erkidegoan, Nafarroa Garaian eta Iparraldean. Oso erantzun ezberdinak ikusten ditugu. Autonomia erkidegoan, lehenengo baldintza biak, eta biak parez, dira, Euskal Herrian bizi eta lan egitea, edo Euskal Herritar izan nahi izatea. Hau da, nor konsideratu daiteke Euskal Herritarra? Euskal Herritarra izan nahi duena. Borondatea da, faktore garrantzitsuena eta erabaki horrena. Zuk nahi duzu Euskal Herritarra izan? Ba, pasa. Horako eskusa bat atzunik ezakin munduan beste herrialdetan dagoen. Nazietasuna lortzeko egin behar dituzu, izugarriak eta bi. Eta lera igual ez dituzu lortzen. Hemen, nazietasuna, berra da doainekoa dela, orain goz, ala ematen dugu. Nahi duz izan, pasara, eta egiten dizugu, enda. Ja, zeitez, Europako beste dut zaitu bitara, munduko beste dut zaitu bitara, eta horakorik ez duzu toka. Hemen, definizioa da, borondatezkoa, eta definizioa baita, administratibo politiko nazionala. Hau da, Euskal Herrian bizi eta lan egitea. Bertan bizi bat zara, bertan lan egiten duzu, Euskal Herrita pasara. Hau baina, atzat horrek nintzen, Errumaniatik, berdin bi Euskal Herrita pasara. Egu, horren, eskuzabal gara, autonomia erkidegoan. Iparraldean ez. Iparraldean, euskal duna, euskal herritarrak gorda.
Euskal Herrian sortua dena, edo euskaraz hitz egiten duen. Orduan, mutur biak dira, Nafarroan nahasiagoa da auzia. Baina mutur biak hartzen baditugu, iparraldea eta autonomia erkidegoa, ikusten duguna oroar da, autonomia erkidegoan euskal herritartasuna definitzen da termino politiko-administratiboetan, eta hor borondateak izo ongia du, eta iparraldean termino etniko-kulturaletan. Euskal herritarra da, edo euskal kulturaren osagai nagusia dituena, alegia euskara, edo euskal herrian sortu dana, edo euskal jatorria duena arbasoak, da, hirugarren baldintza, eta nahiko oso altu. Aldiz, autonomia erkidegoan, adibidez, arbasoak oso bean agertzen dira. Agertzen egiten dira, baina oso bean. Ez da, aia abizenen kontua desagertu da. Oraindik ere irakurtzen dut, eta dure hilabete batzuk irakurri dut, multikulturalismoari buruz asko idatzi duen eta referente den Quebecoa baten liburua. Eta hor, esaten du liburuan, euskal nazionalismoak oraindik ere baduela arrazismo sama potolotxo bat. Eta oraindik definizio etniko itxia oso importantea da. Hain datuak dira hemen arrazismoan hori ikusten duzu. Hau, percepzio soziala da. Diskurso politikoak ez duzu tokako. Baina percepzio sozialean ere ez duzu tokako. Jadanik hemen euskal herritartzat ez da jotzen arbaso euskal herritartak dituena. Hemen integrazio prozesu bat oso handia egon. Hemen, iparraldean gauzak oso berdinak dira. Iparraldean oso oso berdinak. Hemen beraz, gero galdetu ezkero ez ditu datuak ekarri, asko da ezin zeterren, baina galdetu ezkero jendeari ia sentitzen diren euskal herritar edo ez, ikusiko dugu inmigrazio haundiena dagoen tokian, alegia komunitate autonomoan, dala euskal nortasuna haundiena ere bai. Eta aldiz, iparraldean inmigrazioa kostaldean bai, baina barrukaldean ez da inaudia, definizioa oso ezberdina. Beraz, zer adierazi nahi dut datu hauekin? Adierazi nahi duena da, euskal nortasunaz ari garenean, oso gauza ezberdinei buruz ari garena. Batzuek, esaten dute, euskal herritarra direla, kulturalki. Edo zentzu, kultural batean, beste batzuek, zentzu politiko batean. Hemen galdera da, posiblea da, zuk esaten mozu, ni euskal herritarra naiz, ni euskalduna naiz, zentzu kultural batean. Danik esaten modu, ni euskal herritarra edo euskalduna naiz, zentzu politiko batean. Posiblea da, biok, adostasun batera iristea eta proiektu bat garatzea. Horrek ematen digu oinarria zerbait aman komun egiteko, zeren gakoa hori baita. Ez da zer garen baizik zer egin nahi dugun elkarrekin, garelako. Posiblea da bio aman komun zerbait egitea. Hori da galdera. Nik uste dut oinarria importantea da. Baina komeni da egitea oso goz ezberdin egin buruz ari garela izaiten zer. Bueno, guazen aurrera. Talde nortasunei buruz hitz egiten denean, asko aipatzen den kontzeptu bada irudikatutako komunitatea. Hor, irudikatutako komunitatea, egon, papera da kasu. Irudikatutako komunitatea. Zer dira irudikatutako komunitatea? Bueno, hau esplikatzeko jo dut Kalkun izeneko soziologo baten gana. Eta Kalkunek, Habermas referentziatzat hartuz, bere izan ditu mundu bi, harreman zuzenen mundua eta bitartekotutako edo mediatizatutako harremanen mundua. Komunitateak eratzen dira batean da bestean. Harreman zuzenen mundua zer da? Harreman zuzenen mundua da besteekin harreman zuzenen ditugu munduari. Besteak ezagutu egiten ditugu, harreman zuzena daukagu egiten dugu, face to face edo aurrez aurreko harremana daukagu geurekin, eta bar. Eta horrek ematen digu komunitatea osatzeko oinarria. Harreman mota hauek garrantzitsuagoa dira jende gehienarentzat estatu aurreko gizarteetan, gizarte tradizionaletan. Eta hor eratzen da komunitatea. Aldiz, bitartekortutako harremana zer dira? Bitartekortutako harremana dira bestekin harremanak baditut izan, baina zerbaiten bitartez. Eta zerbait hori oso anitza izan daiteke. Zerbait hori izan daiteke, izan daitezke komunikabidea. Adibidez, nik ez dut Juan Jose Ibarretxe ezagutzen, baina badakit ordena. Hau da, sekula ez naiz bere aurrean egon, sekula ez dut bere egin hitz egin, baina badakit existitu egiten dela.
Berak ez nauni ezagutzen. Eare gutxiago nik bera baino. Ze, ez daki ni personalki existitzen naizenik. Baina berak ni kontatzen nau multzo baten barruan. Ere izena da izan gabe. Orduan, harreman mota bat da komunikabideen bitartez, neurri batean, baina beste bitartekari batzuen bitartez baita, burutzen duguna, baina ez da aurrez aurrekoa. Orduan, hor eratzen diren komunitateak eta komunitateak eratu egiten dira, horri deitzen diegu irudikatutako komunitatea. Irudikatutako komunitate hauek garrantzia handia hartzen dute estatu gizarteetan. Estatua duten gizarteetan. Eta funtzean irudikatu hitzak adierazi nahi duena da, nik ez ditut nire taldekide guztiak zuzenean ezagutzen, baina badakit hor daudela eta beraz irudikatu egiten ditut. Badakit hor daudela eta irudikatu egiten ditut. Ez ditut zuzenean ezagutzen. Orduan, nik esaten duanean euskalduna naiz, euskal herritarra naiz, nik identifikatzen naiz talde batekin. Talde horretako kide gutxi batzuk ezagutzen ditut. Zabat euskaldun ezagutzen ditut nik, hola zuzenean, mila, bi mila, iru mila irakasgara naiz eta talde handia ditut. Eta bal, urtero ezagutzen ditut berre hori dute. Vale. Baina da gehiago ez. Atzua aipatzen genituen 800.000 euskaldun edo 3 milioi euskal herritar. Borondatezko definizio horren arabera. Nik oso gutxi ezagutzen ditut, baina badakit hor daudela eta haiekin ere identifikatzen naiz. Hori da irudikatutako komunitatea. Irudikatu hitza batzuetan oso modu peioratiboan hartzen da. Bai, zuek euskaldunok Euskal Herria hori inbentzio bada hori Sabinoran akasmatu zuen. Hori irudikatutako komunitate bada. Bai, irudikatua da Espainia edo Italia diren bezala. Ez gehiago gutxiago, baina ondorio oso errealak ditu. Jendea prest egoten da irudikatutako komunitate baten izenean hiltzeko edo eraila izateko, bizia bateko edo bizia kentzeko. Beraz, eta gerrak egiten dira egunero mundu osoan irudikatutako komunitateen izenean. Beraz, irudikatua da nik aipatu duan zentzua, baina ez da faltsua, ez da gezurrezkoa, ez da fikziozkoa, ez erreala da. Eta areago, zerbaiten gainean eraikitzen da. Ez dugu irudikatzen komunitate bat ezer ezetik. Komunitate bat irudikatzen dugu zerbaiten gainean. Ez, orduan honek, darama, enbeste kontu batera. Nortasuna, oinarri objektibo batzuen inguruan eratzen da. Hau da, irudikatua da, bai, baina nire etzait buruti pasatu ere egiten. Irudikatzean ere taldekideak direla, Polonian bizi direna, nire sentitzen polakoa. Ez daukat ezer polako sentitzeko. Nik dauzkat, mila osagai beste gauza batzu sentitzeko, baina polako. Ez daukat ezer. Beraz, irudikatua da, baina oinarri objektibo bat, batzuen gaine. Zein dira oinarri objektibo horiek? Pues izan daitezke, kulturalen aipatu du, konpartitzen dugu kultura bat, sentitzen gara kultura bereko kide, izan daiteke erlijioa, erlijio bat konpartitzen dugu, eta horrak ematen digu hori da gure oinarri objektiboa talde bezala definitzeko, edo beste batzuk, gero aipatuko ditut beste batzuk, eta nola dauden gaur egun. Taldea definitzean, ikurrak importantea dira, eta oinarri objektiboak importantea dira, eta batzutan ez dira jarrez beristen. Txapelaren historia, txapelaren adibidea gustatzen zaidatzea. Ezer da txapela? Txapela da euskaldunek gizonezkoen burua gestaltzeko asmatu zuten zerbait. Bueno, aiatzi. Orduan, garai batean goazen historia buru bat atzera, txapela erabiltzen zen gehien bat gizonen burua gestaltzeko. Bai? Eta horretarako asmatu zen, da horretarako erabiltzen zen, ez besterik. Baina, bai bertokoek, bai ingurukoek, norbait ikusten zutenean, gizonezko bat ikusten zutenean, txapelakin esaten zuten, hori euskalduna da. Argentinara egin zirenean, txapelakin egin ziren gizonezkoak, eta hori identifikatu egiten zituzten. Orduan, berez zen gauza bat, burua saltzeko asmatua, baina eraberean identifikatzeko balio zuen edo erabiltzen zen, hau eto esan da. Esan, ipintzen identifikaziorako, baina nahi nahi ez, bestek identifikatu egiten zuten, beraz, ikurra ere, bazen, ez nahita egindako ikurra, ez da, atzua aipatu genuen banderan kasua bezala, esan horretarako sortu espreski, baina ba, funtzio hori betetzen zuen nahi gara. Momentu batetik aurrera txapela zen da erabiltzen, ez ja, burua esaltzeko baizik identifikaziora.
duela bi aste, hobeto, duela bizpairu urte, egin zenbaki egin dezko egiten naiz, etak sueten bat iragartzen du. Eta gogoratuko duzuenez, suetena iragartzen dutenean, iragartzen duena, agiria irakurtzen duena, emakumezko bat da, beraz txapela jantzita emakumezko bat. Orain, emakumezkoek erabiltzen dituzte txapelak, baina ez gizonezkoek erabili izan duten eran, emakumezkoa da eta txapela jazten du. Zertarako jazten du txapela? Burua estaltzeko? Ez. Jazten du adierazteko, zer adierazteko goz? Nortasun bat, euskal nortasun bat. Euskal ikur bilakatzen da txapela. Orduan, prinsipio, sortua da burua estaltzeko eta amaitu du identifikazioako ikur soil izaten. Ez kasu guztietan, baina kasu askotan bai. Askorentzat, txapela ikur utxa. Ez ikur asko erabiltzen ditugu guztan. Orduan, zer esan nahi dut honekin? Honekin esan nahi dudana eta ikurrak ezinbestekoa dira, nortasuna adierazteko eta nortasuna eratzeko, nortasuna ikurren inguruan eratzen da, baina ikurroiek batzu dira propio sortutako ikurrak eta beste batzu dira oinarri objektiboak, gure kultura edo gure bizimoduko elementu objektiboak ikur funtzioare betetzen dutenak. Eta hor, beste adibide bat, eta oso garrantzitsua eta garrantzitsua da, hizkuntza. Hizkuntza zer da? Gizarte handiek asmatu zuten zerbait euren artean bereizteko? Ez, komunikatzeko asmatu zen, jakina. Baina bereizteko ere eta identifikatzeko balio duena. Orduan, euskera gaur egun guretza zer da? Euskera da, handi berean gauza bi. Izan daiteke gauza bi, gero mainguruan egin dugunetaz. Izan daiteke gauza bi, bata komunikatzeko tresna, kultura elementu bat, eta bestea identifikatzeko tresna. Gizartzen egin da batean eta egiten duan lehenengo gauza, egunon. Eta horrekin, batetik, aurrekoari egun ona opa nahi dio, baina bestetik adierazi nahi diot zer nahi zen. Eta hori adierazi nahi diot berak jokatu dezala modu konkretu batean. Eta zer esanik ez, Euskal Herritik kanpora bano. Orduan, bueno, ornoan ere euskaltasuna edatzen. Eta egun esatu aukera badut, esan ingo dut. Bai, orduan, oinarri objektiboak ere bilakatzen dira, edo bilakatu daitezke ikur. Nortasunaren eraikuntza. Eta ikurren bitartez identifikatzen gara. Ni identifikatzen banaiz ezagutzen ez dudan komunitate batekin, zuzenean ezagutzen ez dudan komunitate batekin, nola identifikatzen naiz? Ba, ikurren bitartez. Haien identifikatzen ditut ikur batekin, eta ikur hori ikurrina edo hizkuntza berdin dizein den, haien identifikatzen ditut ikur horrekin, ni ere identifikatzen naiz ikur horrekin, da beraz, haiekin identifikatzen naiz. Orduan, ikurrak ezinbestekoa dira. Zergatik ematen diota inbeste garrantzia ikurren kontuari, pues, informazioaren gizartean bizigarenako. Hiru adibideak jarri ditu. Ikurrak, duela bizpahiru urte, Danimarkako aldizkari batek argitaratzen ditu Mahomaren karikatura batzuk, eta dakizu ere, horrek istiloa sortzen du musulmanen artean. Zergatik, pues, ikur garrantzitsua delako jende askorentzat mundu oso. Orduan, iseka egitea nire ikur bati niri iseka egitea da. Eta orduan, mundu osoan musulman asko altzatzen da honen aurka. Beste ikur bat, dorre bikia. Hendik, eman nahi diot kolpea baina ez dorre bikien jabeari edo dorre bikietan bizi direnei, ez. Ikur horren atzean dagoenari. Eta orduan, horri ematen dio kolpea. Edo, hirugarren ikur bat, futbola, gaur egun. Futbola, futbola. Kirola orokorrean eta futbola beharra da oso modu berezian, bilakatzen ari da nortasun emane izugarri handia. Behar bada estatuak nortasuna emateko duten indarra ahultzen ari delarik, beste mekanismo batzuk ari dira eratzen nortasuna osatzeko, talde nortasunak eta nazio nortasunak osatzeko. Eta nazio nortasunen kasuan futbola da izugarri mekanismo garrantzitsua. Konturatzen naiz eta barkamena eskatzen dut irudi guztietan egizon eskoa baino ez direla agertzen. Ez zein pasatu dugu azken momentua konturatu dut. Baina bueno. Zer gertatzen ari da talde nortasunekin globalizazioan? Bueno, orain artekoa laburtuz.
Esan dut, nortasuna eta kultura gauza ezberdina direla. Nortasuna eratzen da faktore dimensio ezberdinen arabera. Horietako bat, garrantzitsuenetako bat izanik kultura, baina ez bakarra. Beste dimensio batzuk ordozkazuen nazioa, erlijioa, generoa, gizarte maila, geografia eta zer gertatzen ari da globalizazio garaian posaldak eta gertatzen ari direla. Adibidez, kulturak munduan, eta Manuel Castells ere esaten du bero aipatuko dut, kulturak munduan ari dira gero eta gehiago berdintzen, homogenizatzen. Lehenago kultura izan zitekeen nortasun emale garrantzitsu bat, baina gaur egun kulturak hainbeste ari dira nahazten, non zaila baita, nik uste dut, orokorrean kultura hitz egin da, gero kultura elementu batzuk ez. Baina orokorrean ez da hain erreza gaur egun nortasuna geratzea kulturaren inguruan soilik. Ez bada, hizkuntza. Horren gauzak nik uste dut ezberdina dira, eta hizkuntza kulturaren zati garrantzitsua. Hizkuntzak, hizkuntza izaten jarraitzen dute. Baina kultura gainerako osagaiak ari dira asko nahazten. Musika, gastronomia, jazkera, ohitura, bizimodua, hori ari da nahazten. Orduan, nahazten den neurrian, ez du balio inbeste bereizteko eta talde osatzen. Eta orduan, zentzu horretan kultura, hizkuntzaren arloak kentuta, ari da nire ustez indarra galtzen kultur emane bezala. Nazioa, nazioa onartzen badugu, estatu nazio gisa baita. Estatu nazioa, ez dut uste, ahultzen ari denik, baina nortasuna emateko zuen ahalmena ahultzen ari da nire ustez, gure testu inguruan, mende bateko Europaren testu inguruan. Zergatik beste instituzio batzuk ari direlako, beste espazio supranazional batzuk ere egiten ari direlako, eta abar, mugak desagertu dira, desagertu dire neurrian, txampona desagertu da, eta abar. Orduan, estatuak zituen baliabide batzuk nazio nortasuna edatzeko ahuntzen ari dira. Estatuak indartzu jarraitzen du, baina beste mekanismo batzuk behar ditu orain nortasuna garatzeko, futbola aipatu dut. Erlijioa gure kasuan indarra galtzen ari da, baina beste kasu batzuetan indartzen ari da. Herrialde musulman askotan, erlijioa bilakatzen ari da, nortasun, talde nortasunerako dimensio garrantzitsuena, nazioaren gainetik dagoena. Hala, Afganistanera, Amerikarren aurka borrokatzera joaten diren musulmanak, ez dute zertan afganoak izan. Eta asko eta asko ez dira, edo Iraken berdin, edo mundu osoan zehar, Estatu Batuen aurka borrokan ari diren musulmanak, ez daukate nazionalitaterik, badute noski, baina ez da nortasun indartsuena, erlijiosoa da, indartsuagoa, nazionala baino. Hora, kasu batzuetan, ari da, ahultzen beste batzuetan, indartzen. Estatu Batuetan, erlijioa indarratzen ari da, nortasun emale bezala. Erlijio, kristaua gazore, eta nire musulmana, kristaua. Fundamentalismoa, ari da, indarra hartzen. Beraz, erlijioaren kasuan, pues bueno, gora berak daude. Generoa, toki batzutan gehiago, beste batzutan gehiago, gutxiago, izan daiteke eta gauza batzuetan bada, nortasunerako eraikitzailea. Gizarte maila, hemen ere, pues gora berak daude. Gizarte maila, 19. mendean, 20. mendean, klase soziala, faktorea handia izan zen, estatu handi, supraestatu handi bat osatu zen klase sozialaren inguruan, Sobiet Batasuna. Gero hori desegin egin da, eta klase soziala gaur egun dago, pues, indefinizioan. Geografia izan da historikoki nortasun emale garrantzitsu bat, gaur egun aldatzen ari da baita. Besteak beste gaur egun informazioaren teknologia permititzen dutelako hemen egon, baina informazioa negon edo alderatziz, eta gaur egun geografiak izaera aldatu da du. Beraz, aldatzen ari dira nortasun, talde nortasunak ere egitzeko dimensio asko. Baina honek ez du esan nahi, talde nortasunak desagertzen ari direnik edo berdintzen ari direnik. Ez dut uste inola ere goazenik munduko herritar izatera. Inola ere ez dut pentsatzen horretara goazenik. Aitzitik, autore batzuk ari dira planteatzen, hain zuzen ere aldaketa horiek bakartena dela talde nortasunen bermoldaketa bat. Baina ez, desagertena, inundik inund. Eta aipatuko ditut, pare bat autore. Bata da, Benutzi, Alberto Benutzi. Benutzik aztertzen du informazioaren gizartea eta planteatzen du beste gure gizartea oso aldakorra dela eta hain doa harin etengabe gaudela zerbait erabaki beharrean. Eta da erabaki behar dugu, dana usatu behar dugu. Konsumoaren arloan, zer esanik ez. Edo zerren ostera zoazela ordenagailu bat, buf, ze marka, ze sistema operatibo, ze kapazitate, ze dana erabaki behar duzu. Bizileko hautatzera basoaz, erabaki beharra dago, zabe, non biziko naiz. Hemen, oso honetan, edoan, edo herri honetan, edoan, edo herri handi honetan, edoan, erabaki beharra dago, lana, lana,
lana dagoenean, orain intensitatean igual ez da erabakitze momenturiko berena, baina lana dagoenean erabaki behar duzu. Esango dira zuen beti erabaki behar, lehen erabaki behar zen, bai, baina lehen erabaki behar askoz txikiagoa zen, lehen aukera txikiagoa ziren, bai konsumo mailan, bai bizitoki aukeratzeko orduan, bai lanpostua ateratzeko orduan, eta ba, baserritarraz jaiotzen zinen eta baserritar izango zinen. Eta gaur egun hori, aldatu egiten da, beraz, erabakitzeko aukerak gero handiagoa dira. Horre sortzen du ziurgabetasuna, zeren erabakitzen duzu bakoitzean, hautatzen duzu bakoitzean zerbait alboratzen duzu. Hau erosten badu, beste ez dut erosten. Lanpostua hartzen badu, beste ez dut hartzen. Orduan beti zaude ziurgabe, ondo aukeratu du. Ziurgabetasun horretan bizi garela dio Milutzi. Eta bizi gara testu inguru oso aldakorretan. Dan aldatzen ari zaigu. Nonbait irakurri duen, gaur egun, gaur eskolara sartzen diren umeen, ehuneko laurogeiak, hemen diko hogei eta bost urtera izango dituzten lanpostuak asmatu gabe daudela. Ezak ikusetan gara. Hainbeste aldatuko da. Aldatzen ari da gure mundu. Gure testu ingurua etengabe ari da eta gero zariñago aldatzen. Orduan, honek dakarrena da, nortasunak gero eta gehiago esar, gero eta gutxiago esartzen direla modu estrukturalean eta nortasunen eraikuntzan gero eta papera handiagoa duela norberaren borondatea. Zer esan dut honekin? Lehen talde nortasunak neurri handi batean eman da zetozen. Autokazertzio bat da, beraz, ezin dugu esan genetikoa denik, ez da genetikoa. Eta norbaitek ies egin dezake gizarteak ematen dio nortasun, edo eman nahi dio nortasunetik. Baina neurri batean, kanpoko faktore eragin handia zeukaten nortasunaren eraikuntza. Zu jaiotzen zinen, testu inguru batean, kultura batean, toki batean, familia batean, eta horrek ematen zizun nortasuna bizitzen zuen. Gaur egun, faktore estruktural horiek ari dira indarra galtzen, eta aldiz, norberaren erabakimena ari da indarra hartzen. Orduan, neurri batean gero eta gehiago erabakitzen dugu zer garen. Gure nortasuna eraikitzen gero eta gehiago erabakitzen dugu zer garen. Hori da, Milutzik defendatzen duena. Eta erabakitzeko zera horretan konsumoan bezala gertatzen zaigu eskaintza oso zabala daukagula. A ber, zer izango naiz? Pues izango naiz punki. Eta orduan, merkatuak, informazioaren merkatuak eskaintzen dit punki izateko mila baliabide. Musika estilo bat, diaskera bat, espazio batzuk, eta ez, lanik erabakiko dut gotikoa izatea. Orduan, gotikoa izateko beste zerbait erabakiko dut. Eta, beraz, alako nortasunen merkatu moduko badago eta erabakitzeko aukerak handia dira. Importantea da esatea, Milutziren lanean agertzen dela gaurko munduan. Nortasunak eraikitze horretan, nortasun etnikoa izan dezaketen pisua. Eta berak esaten du, gaurko mundu globalizatu honetan ibiltzeko nortasun historiko etnikoek izan dezakete moldakortasun oso haundia. Beste batzuenak, baino, askoz ez haundia. Ideia jarrekin geratzen ez. Atzo, Igorrek aipatu zuen autore bat, nik ere aipatuko dut, bueno, autore zekete aipatu zuen, baina grafikoa bai ekarri zuen, Wellman, eta Wellmanek aztertu ditu komunitate virtualak deitzen direna. Eta ekarpen hau ere interesgarri egitzen zaiz gaur egun nortasunekin zenertatzen ari den ulertu egizateko. Funtzea Wellmanek esaten diguna, grafikoa bitarte, sobeto esplikatuko dut, hau da, atzo ikusi genuen grafiko txua, funtzea Wellmanek esaten duena, da, hiru sozializazio mota edo hiru harreman mota bereizten ditu. Kutsa txikietakoa, lokalizazio ditzen duena, horretaz egiten dugu gero berak, eta marauneko individualismoa. Eta kutsa txikien komunitatean harremanak eratzen dira espazio fizikoan elkartzen diren personen artean. Eta muturrekoan, marauneko individualismoan, nortasunak o pakatu harremanak eratzen dira urrun dauden pertsonen artean. Adibide bat, ipintzen du telefonoarekin. Telefonoa, duela gutxi arte, telefonoarekin deitzen genuen nora. Deitzen genuen norbaiten etxera. Horrein, deitzen diogu nori. Norbaiti deitzen diogu. Danik ez dugu deitzen leku batera. Deitzen diogu pertsona bati. Hor, aldaketa bat egon da. Orduan, gure harremanak aldatzen ari dira. Baina, bueno, Igorrek kasualdia kontrolatzen dut, berak esplikatzen. Beste ekarpen garrantzitsu bat, Castells aipatu dut lehen, Castellsek funtzean esaten du munduan joera itxuraz paradoxikoak gertatzen ari direla, kulturak berdintzen ari dira eta
nortasunak ari dira pil-pilea. Eta Castelsek defendatzen duen tesia da, gaur egun globalizazioaren aurrean jendeak duen erantzuna da komunitarismorako joera. Hau da, nortasunerako joera eta nolabaiteko babesa emango dio taldearen behar. Lehen babesa ematen zigun estatu nazioak, gure estatuak babesten gintuen, horretarako sortu zen, estatuari egiten genion protesta zerbaitekin ados ezkeundenean, estatuak ziurtatzen zuen gure ekonomia kondo funtzionatzea, gure oinarrizko zerbitzuak eta bar, baina gaur egun estatua ikusten dugu gero eta ezin duago, gauza horiei aurre egiteko, izugarrizko krisia dago eta estatuak ezin du ezer egin, zergatik ez dago lako bere esku egitea. Erabakimena eta ahalmena jadanik ez dago estatuaren esku. Indarrak estatua baina askoz be, indarra ekonomikoak estatua baina askoz be, potentuagoa dira. Orduan, kasatzen esaten du, jendearen galdera da, zertarako nahi dut estatua, ez bada kapasan ibabesteko. Orduan, horren aurrean, manoa beste babes, baten bila. Behar bada ez dizkit, arazoa konponduko, baina beste lakoa ez dago dit. Eta horrek sortzen du mugimendu bat, ez komunitate nortasunen bila. Bueno, amaitzea aldera. Gauza korrelaz, nola ikusten dut nik edabideen garrantzia talde nortasunen eraikuntza. Bueno, orain artekoa ikusita, nik uste dut batetik komunikabideak oso garrantzizkoa direla, ezaugarri objektiboak eratzen dituztelako. Hau da, bai, kultura bada eta kultura bere horretan igual ez da, baina hizkuntza esaterako. Hizkuntza eratzen duen neurrian, erlijioa eratzen duen neurrian, edo bestelako ezaugarri batzuk eratzen dituen neurrian, komunikabideak garrantzitsua dira talde nortasuna eraikitzea. Guk horiek neurri batean komunikabideetatik jasotzen ditugula. Bigarren, komunikabideak importantea dira eremu publikoa eratzen dutelako. Ez dut kontzeptu hau lehenago aipatu, mereziko luke beste hitzalditxo bat, baina funtsean eremu publikoa deitzen diogu jende aurreari, hau da, jendea harremanetan jartzen den eremuari. Izan daiteke eremu fisiko bat, hauze izan liteke bat, izan liteke eremu virtuala nolabait esateko, edo bitartekotua, komunikabideen bitartez, edo beste zerbaiten bitartez, eratzen dena. Baina edozein modutan, hor jendea jartzen da modu sozial batean, harremanetan, nori litzateke eremu publikoa. Komunikabideek eskaintzen dute gaur egun, horretarako espazioa. Espazio, komunikabideetako espazioa, gira izan, metaforikoan, esplikatzen. Eta zentzu horretan hor gauzatzen badira gizarte harremanak neurri batean, orduan hor eratzen dira talde nortasunean hain garrantzitsua diren bitartekotutako harremanak. Hor garatzen dira egitasmoak, baldin bada egitasmo politiko bat, egitasmo linguistiko bat, kulturala, religiosoa, generokoa, ezagintzelakoa, hor gauzatzen da, hor eratzen da, hor eraikitzen da diskurtsua. Eta kasu bat da, dena izatuko, pues estatu, komunikabide estatu nazioaren ere ikutzen zen leku izan zuten. Azkenean estatu nazioa eratzen da, botere gune bat eratzen denean zentro batean, botere gune hori eratzen da lurralde oso batera, baina gero hori dana jendearen gana eraman beharra dago. Eta nola eramaten da, Luis Amalaugarrenak eramaten zuen bere boterea Frantzia osora, estatuen bitartez, kuadroen bitartez, domine eta txamponen bitartez, eta horrela agertarazten zuen Frantzia osoan bere boterea, bere estatu izaera. Hori Luis Amalaugarrenak ez zeukalako telebistari, gaur egun komunikabideek egiten dute funtzio hori. Beraz, edabideak, enkarai hartan, estatu nazionalen eraikuntzan, bete zuten espazio publiko hori oso garrantzitsua izan zen. Geroago telebistak laguntza izugarri eman ziren eta estatuaren edapena osatzen da mende bat edo Europan telebistarekin, sozialki, administratiboki, politikoki, ekonomikoki lehenago daude osatuta, sozialki, kulturalki, telebistarekin osatzen. Eta hirugarren komunikabideak edabideak garrantzitsuak iruditzen zaizkit ikurrak edatzen dituztenako. Eta gaur egun ikurrak oso garrantzi handikoak dira. Hori azpimarratzen saiatu naiz. Bueno,
amarrak eta laurren dira, eta asko hitz egin du. Orduan, norbaitek interes berezia badauka, lehen aipatu dudan beste gai horretan, hau da, kasua azterketa horretan, edo arroa azterketa horretan, migrariek telebiztata nola ere ikitzen duten, aipatu dut dut. Bestela horrengoz, hemen etengo dut nire itzalditxoa, eta hau ziko dizkotxean.